1885ko uztailaren 1 zen. Elgoibarko musika banda lehen aldiz, Elgoibarko kaleetan zehar kalejiran irten zen lehen eguna. Egun hartan, 14 musikari irten ziren instrumentuak eskuan hartuta, Ildefonso Lizarriturri gaztearen zuzendaritzapean. Udala, banda batek herrian duen garrantziaz jabetu zen, eta hainbat eginkizun proposatu zizkion banda hasi berriari. Hala nola, kalejirak, korporazioari laguntzea, prozesioak, kontzertuak, dantzaldiak. Eunda 25 urte betetzen ditu bandak, eta urte hauetan 8 zuzendari izan ditu. Ildefonso Lizarriturri, Silvestre Ansola, Ignacio Bereziartua, Ignacio González, Julio Pérez Cortés, Julián Iriondo, Jose Zubiaurre eta Jose Antonio Osoro. Ni bandan hasi nintzen, kostatzen dugu 36ko gerra aurrian azkeneko musiko sartu zen bandara, nahi izan izan. Orduan izango ginen bandan, 22 lagun olakoen bat. Direktoretzara ailaun izan, 56-ian, 1 de julio 56, ailaun izan, direktoretzara. Ailaun izan direktore hasta el 31 de diciembre del 83, direktore. Baina beti jarrain izan dugu, zatek beste herri batzuetan ikuste zian, bandiek endude bela. Olako herritan bandiek endude bela. Eta gun bakin utxo baitxa 14 lagun egin da, 18 egin da ere, beti jarratxun izan dugu. Guk ez dugu utzunik euki, urte baten da ez da hile betien ere. Eta nik uste hori bastante meritu dela, hemen bandak egon dian moguan, egon gehan moguan. Momentu onak eta txarrak igaro ditu musika bandak. Eta momentu txarretan, aurrera jarraitzen jakindu, bere istorioa etenik gabe idatziz. 1984 urtetik, Jose Antonio Osororen batutapean dago 55 musikariz osatutako banda. Gainera, banda gaztea dela esan dezakegu. Kideen batazbesteko adina, 32 urte ingurukoa baita. Elgoibarren tokau dena da, gazte jentia ona, lehen esan duten bezala, oso ona. Nire izena Josu da, eta Elgoibarko bandaren partaiderik gazteena naz. 16 urte ditut eta ikusten dezuenez, flauta jotzen dut. Ikusten dezuen bezala, bajua jotzen dut, eta bajua jotzen hasi nintzen 11 urtekin. Garai hartan oso txikien nintzen, alturaz, eta kalian juterakoan beti pasakailean eta jendia egin duen ikusten da nahiko bitxi izatezan kalian hola ikustia. Tokau da, afizio handikua, gurazuek ere oso pozik, da nik bandako direzio hartu nebani, gauzak aldatu, pixkat, instrumentu berriak ekarri, da geroan konzertuetan pixkate pedagogiain, erakutsi instrumentuez zer dian, zelakue dian, musikueri joa erain, da hartara jentiak eta gazte jentia entzun etzen dugu, ikusi etzen dugu,
zer dan instrumento bat, por ejemplo, oboia, edo tromboia, edo saxofoia, edo edozein instrumento, hartara ikasi itzen debe. Bandak hilean behin eskaintzen dituen kontzertuetan ez da jenderi falta izaten, eta guztien gustuak betetzen saiatzen dira. Jotzen dian obrak, bila bihuzuz, publikoari gustu emateko obrak. Bai, por ejemplo, martxa paso ledar bat, obertura hon bat, nuzien behin zartzuelako pieza batzuk, baina gero bila bihuzuz, zineko obrak, musika de cine esaten dana. Elgoibarko musika bandak urte guztian antolatu ditu ekintzak 125. urteurrena ospatzeko. Bandaren historia laburbiltzen duen argazki erakusketa, bandako kideen argazkiekin osatutako egutegia, web orrialdea, Peio Arrieta Elgoibarko historialariak ere liburu bat prestatu du bandaren historiari buruzkoa, eta hainbat kontzertu berezi antolatu dituzte. Baina dudarik gabe, kontzertu bereziena uztailaren 4koa izango da. Taldeak bere urteurrena ofizialki ospatuko duen egunekoa alegia. Errespetua, herrixari errespetu eta gentia ona etortzen dana erten deixela, konzertu edarra entzun dugu eta pozik gaur eta haber urrengua hobia dan da, hola